Egunon guztioi. Hemen prentsa agerraldi honetan aurkeztu nahi duguna da jardunaldi bat, egin errenterian egingo dena udalerri aktiboen inguruan. Gero, berandago aurkeztuko dute justo errenteria, baina hasi baino lehen, hasiko naiz pixka eta aurkezten honetan dauden guztiak, osasun publikotik, etorri da Mikel Abasolo. Gero hemen, Jose Cruz Legorburu, ingurumeneko zinegotzia, eta nire onduan errenterian osasun zerbitzuan lan egiten duena Arrate Salaberria. Plangintza bat elkarrekin, antolatuko den plangintza aurkeztea etorrilea, jardunaldi bat, hemen errenterian udalerri aktiboak bultzatzeko. Baina, pozgarria da ikustea, beste pertsonak eta administrazio desberdinetatik elkarrekin lanean. Justu sustatzeko udalerri aktiboak. Bereziki hola zer esan beharko nuke, gizarte aldatzen nahi dela, eta gizartea aldatzen denean baita ere bere aldarrikapenak, bere demandak aldatzen ari dira. Eta zentzu berean administrazioak ere bai aldatzen jasotzen egia demanda horiek, eta orduan zentzu horretan bultzatu behar dugu eta animatu batez ere aktibitatea osasun ikuspegitik. Decía que sobre todo hay una serie de demandas que se están impulsando, que vienen desde la ciudadanía, y entonces esas demandas, un poco la administración está recibiendo también la necesidad de impulsar ese ámbito. Es un ámbito del deporte, pero es una concepción nueva, un concepto nuevo del deporte que va más allá, que abarca la actividad en términos generales y que sobre todo trata de ocupar un espacio que es el que viene de la ciudadanía, que es el de la salud. Es de agradecer el esfuerzo que se ha realizado para celebrar estos encuentros aquí en Rentería, estas jornadas, que van a ser, serán el viernes, ya igual luego el horario y demás se irán a posteriori, pero bueno, pues yo creo que no queda mucho más que decir. Pasemos la Mikel Abasolo naiz, osasun zainzkoa, hemen osasun publikoko koordinatzailea, Bidasoa eskualdera. Eta orduan, hitzaldi hauek, jardunaldi honen helburua da, tokiko eragileekin konektatzea, eta horrela modu koordinatuan eta sektoren artean gaitu, sentsibilizatu jarduera fisikoa sustatzeko eta sedentarismo maila, eta arrisku handiagoa dena soziedade honetan pixka gutxiagotzeko asmoa. Eta ekimen hau, horretarako antolatzen dugu beste gauza batzuen artean, bat jarduera fisikoa sustatzeko. Gu badaukagu osasun plan bat, 2012-tik 2020 bitarteko asmoak dituena, eta gero bestalde bat egin badago mugimendu proiektu bat, hizkuntza politika eta kultura saila eta osasun sailaren artean garatutakoa, eta bai batean eta bai bestean helburuen artean dago gizarte bat aktiboagoa eta osasuntsuagoa lortzeko beharra, eta nolabait jardunaldi hauekin bide horretan jarri nahi. Osasunaren munduko erakundeak esaten du lotuta daudela alde batetik sedentarismoa eta baita bestaldetik gaixotasun kronikoa. Orduan, baita esaten du munduan zehar hilkortasun tasaren 6% eraiten duela sedentarismoak. Sedentarismoa izango izateke nolabait laugarren eragilea. Hasi lehenengo hipertentsioa, gero tabakoa erretzea, hurrengo
odolean glukosa gehiago izatea, eta laugarren izango litzateke sedentarismoa edo jarduera fisikorik ez egitea. Orduan, garrantzi handia du. Eta gero eta adinean aurrera goazen enean, soziale honetan, nik uste gero eta garrantzia gehiago hartuko dela. Hobeto mantendu gaitezen guztiok, urte desente dauzkagu. Gero, bezalde batetik, azken Euskadiko osasun inkestak dio biztanleen eren bat, ehuneko eta maika inguru ez duela inolako jarduera fisikorik egiten. Eta batik bat, pixka bat grabeago da emakumeen kasua, zeratik emakumeen kasua 34 da, eta gero media ateratzerakoan gizonezkoetan, ehuneko 27 edo da, bat egiten ez duena, eta horregatik ateratzen zaigu 31 inguru. Orduan, gero eta gehiago uste dut konturatzen ari garela eta konturatzen ari dira politika hauek eta martxan jartzen dituztenak eta gero eta garrantzitsua dela jarduera fisikoa eta nolabait ohitura osasungarriak eta sustatzea. Orduan, kasu honetan eta tailer hauek dira jarduera fisikoa tokiko eragileen artean eta pixka bat era koordinatuan eta guztiok gaitu, sensibilizatu eta zentzu horretan lan egitea. Orduan, jardunaldi hauen nolabaiteko prestakuntzaren helburuak edo egiten dugun lanaren helburuak izango dira horiek. Jarduera fisikoaren onurak azpimarratzea eta ezagutaraztea. Baita sedentarismoaren arriskuak eta horrekin batera pixka bat ere determinatzaile sozialak ere importantea da azpimarratzen. Determinatzaile sozialak izango ziren, ditzuen pixka bat egoera sozioekonomikoa, non bizi garen, zein gurutan, horrek jarduera fisikoa egitera bultzatzen du pixka, eta guztiak horretan danokari da pixka bat zentzu horretan lanean. Kontzientzia artea gure egoeraz, pixka bat Euskadi mailan eta daukagun egoeraz, eta kasu honetan izango izatek ere gure eskualdean ze egoeretan dagoen gai hau. Profesionala trebatzea, mundu horretan, bai osasun arlotikan, bai hezkuntza, bai ez dakit tokiko administrazioetan eta horretan ari diren langileak eta pixka bat trebatzea. Eta gero, sarea sortu, elkartu egitezen, eta egin izut egiten ari hori, osaskidetza, osasun saila, hezkuntza, udaletxeak, ari dela pixka bat, bai ezberdinetan parte hartzen, gauza guztiak aurrera eraman nahi da. Eta azkena hori izango zen hori, sarea sortzea eta disiplina ezberdinen arteko nolabaiteko koordinazioa eta bultzada bat izatea. Guztiok arraun egin dezagun zentzu berean. Eta durandetik asmoako hori dira. Eta programa hemen daukatzu hori aparte edo emango dizuela eta gero nik esandakoak ere hemen daude testuan eta ez dakit nego dituzue kopia batzu bero zuen ez dakit, euskara esan dut eta ez dakit tan kubertzen duzuen ez duzuen beto bakatu. Eta nik izan behar eskuako bizik. Bueno, yo poco más tengo que decir. Desde la Comisión de Medio Ambiente ya se aprobó el Plan de Acción del Paisaje del Río, que va muy coordinado con el tema de las propuestas que se van a llevar este viernes. Y bueno, dentro de lo que cabe, pues de alguna de las maneras también el Medio Ambiente, la Comisión de Medio Ambiente, creó la red local para la promoción de actividades físicas y saludables de ocio en el entorno del río Yarra, que van relacionados con estas actuaciones que se van a desarrollar el viernes. Y en la propia ponencia, pues el propio viernes ya Javier Benza y Estela Beteta pues ya van a hacer una ponencia sobre Rentería, sobre el paisaje y la actividad física y saludable de lo que son estas actuaciones. Por lo demás, desde Medio Ambiente, pues el esfuerzo y la colaboración que estamos desarrollando con este tipo de actuaciones pues ya está acorde con la Comisión de Sanidad del Gobierno Vasco y Osakidecha y la Comisión de Salud. No sé. Bueno, si yo sé algo lo voy a repetir.
Me han hecho todo. Pero bueno, Todo lo he hecho. Bueno, pero lo ha hecho, yo creo que has puesto bastante bien, ¿no? Bueno, yo desde, como parte de Osakidetza, pues bueno, pues decir que el servicio de salud al final influye muy poco en el bienestar de las personas, que se cree que solo es un 25%, entonces todo lo demás ya depende de los buenos hábitos que tiene la población y de otras instituciones que son independientes a nosotros. Entonces yo creo que es pues, fundamental, sobre todo estas jornadas, para coordinarnos, conocernos, compartir conocimientos y que se genere sobre todo una cultura de red, ¿no? de poder trabajar todo esto en conjunto desde nuestra parte, pues un poco pues, compartiendo nuestra experiencia y nuestros conocimientos y luego otras instituciones que son las que ponen al final todos los medios necesarios para que eso se lleve a cabo, ¿no? Yo animo a la gente que vaya porque yo he participado en alguna jornada de estas y la verdad que es una jornada muy bonita, ¿no? Muy motivadora, muy interesante y que supone mucho esfuerzo para los que hacen esto, pero bueno, que esperemos que dé frutos en la salud de los pacientes, en el bienestar de la población. Y bueno, entonces Osakidetza yo creo que cada vez se participa más en estas cosas y los profesionales, pues bueno, de manera bastante voluntaria a veces, pues participan de esto y yo creo que la población se beneficia, ¿no? Y en este caso en Rentería, pues sí, está bien. Esperemos. Lo único decir que colaboramos Gobierno Vasco y el Ayuntamiento de Rentería y Merkatu Zarrean egingo da. Merkatu Zarrean, goizeko 9 gutxitan hasiko da eta 2:30 bukatuko da. Ostiralean. Gustuko egitu dela kantuan. Eta gero galderen bat hartzen da. Egutegia, egin bagatuko dugu, zuek nahi dauzue zertan datza, gutxo bera. Batez ere, testuingurua azaltzen da, lehenenzik, gero lan esperientziak eta gero tailer bat. Hiru eremu horietan manatuko dugu. Eta galderen bat baldin baduzue, aprobetxatu horren. Nik argazkia atera dizuet, igual, denoi, batera zutik edo. Denak zutik egin. Bai, Txikito behar dugu gara.